norakoak aztertzen ditugunean, ardura punto bat eta guta zain, ez kasu honetan bat gizonetaz ari naiz. Hau kontutan ukitan nik uste dut oso gai batzuk oso presente eduki behar ditugula hobeto ulertzeko, hobeto jakin baten zer testuinguru parte hartzen duen indarkeria matxistaren inguruan, gizontasuna edo maskulinitatea zentzu jakin baten ulertzeak pista asko emango dizkigu, etorkizun baten, aurrera pasok emateko orduan. Baina gai batzuk aterako zaizkigu hor honen inguruan. Zein da gaietako bat? Lehen uste pixka bat hola zeharka aipatu duela. Nolabaite gai hauekiko dagoen oso kontzientzia bajua. Gauzak aldatzen duguaz, bai. Pixkanaka, bai. Azkenen urtetan, adibidez, indarkeria matxistaren inguruko posizionamendu sozialan eman diala aurrera poso batzuk, bai. Nik beti adibide bezala gartzen dut, gaina horren adibidea, epaiketarekin. Alde bat eutzeko epaiketaren inguruko notizik eta gaiak, horrekin simplemente bi orduak pasa genitzazke hemen horren inguruan ez egiten, Sanferminetako epaiketaren inguruan, bortxaketaren inguruan. Baina nik gogoratzen dut, bortxaketa hori eman zanean eta aditzera eman zanean, baina komunikabide bitartez eta bar, Iruñako udaletxeko enparantzan nola, bete zan txupinazo gunean bezala, posizionamendu sozial bat, bortxaketa horren aurka. Eta hori azalera duzan, ez da? Eta ez hori bakarrikan, mutilen eta gizonezkoen presentzia nabaria zen. Edozen herritan, hiritan, udagiron, festen inguruan ematen diran eraso sexista bortxaketen inguruan, edo eraikita bat sortatzen denen, gero eta gehiago ematen da horreteko posizionamendu publiko bat soziala. Eta gizonen presentzia ere areagotu egin da. Hori badira horrela posutxekia. Komunikabideen azterketa egingo bagenuke gai honen inguruan gauza asko lantzeko daude horrendikan, baina, tratamentu atletikan batzutan hasidia gaia pixka bat hobetzen. Ez dakit, terminologiatik hasita, adibidez. Nik bat ikustu balen baet eta horrako bertara bat sortatzen balen bada, indarkeri matxista termino erabiltzea aurrera poso bat iruditz zait, adibidez. Ja ez da bakarrikan genero indarkeria, edo ez da bikote arteko indarkeria, edo eta urte gutxi erabiltzen zian terminoa. Adierazale bai dut, ari gara nolabait kontzientzia falta hori lantzen. Hor badago kontzientziaren inguruan autore bat, Miguel Lorente Acosta, bere garaian gizon hau izan zen, sortu zutenen uste Zapateroren lehenengo legealdian berdintasun ministeritza bat duzan, 3 urtetan, ez da gogoratzen duzuen. 3 urtetan egon duzan eta murrizketa naitzakiakin eta segituan kendu zuten. Hor, gizon honek bete zuen violentzia zan, delegado del gobierno para la violencia de género. Mediku forentxe bada, eta Miguel Lorente hasitzen gai hauetan interesatzen eta batipat ikustezulako, berak mediku forentxe bezala jasatzen zituen emakumeak, bai golpeatuta, bai erasotuak, eta mediku forentxe bezala, berak bere txostenak eta egin bertzituen. Eta berak esaten du, banatzen du gizarte mailan, estatu mailan, gizonen taldean, populazioaren erdia, banatzen du 3 taldetan bezala, gai honekiko, eta esaten du. 100% kontzientzatuta dago, berdintasunaren alde dago, eta gainea posizionatu egin da, aktiboak dira, eta bar. Beste 110 bat, berak deitzen ditu los hombres cabreados. Xarrea gode gizonak. Berdintasunaren inguruan emandako aurrera pausoekin eta bar, pixka bat, inkomodo sentitzen direnak, eta gainea publikoki posizionatzen direnak aurrera pauso batzuen kontra. Batipat sare sozialetan eta asko topatu benitzazke. Horrelako gizon asatatuak, edo oso bezkabrean. Baina gero berak dio, gizonezko 180 bat, gutxora bera, neutrala konsideratzen dela gai honen inguruan. Eta berak dio azkenean gai honetan neutraltasuna ez dara existitzen. Azkenean neutral konsideratzea gutxa posizionamentu bat da. Eta azkenean egiten dena da, nolabait, struktura sozial
bat sortzen da, non justifikazioen bidez eta bar, indarkeria honen isilperatze hori azkenean dela nolabait indarkeria honen apoio moduko bat, ez da. Naiz eta hitz ez da esan, egintzaz ez errez egin. Baina neutraltasun hori ez da faltsua da, neutraltasun hori. Eta adibide bezala jartzen du, zer gertatuko litzake estatu mailan, bataz beste 60 emakume erailtzen direla kontutan edukitan, azkeneko urtetan, estatistikak hasi ziranetik. Zer gertatuko litzake estatu mailan beste kolektibo bateri hau gertatuko balitzaio, ez da, bataz beste 60 pertsona erailtzea, kasu honetan genero asunto bategatik, indarkeria matxista medio dela. Eta berak esaten du, adibidez, zer gertatuko litzake 60 taxista hilko balituzte urtero. Ia gizartearen erantzuna berdina izango litzake. Berak uste du ez ez. Nik ere ez dut uste berdina izango litzake. Nik uste erantzun gehiago izango litzakela bai gizartearen aldetik, bai instituzionalen aldetik eta bar. Adibide garbi bat izan dugu, aurten udara gertatu dena, udara baino txiro ez da. Pacto del Estado contra la violencia de género onartu zuten, alderdi politiko guztiak kongresuan bat egin zuten. Non dago paktu hori? Ez dakit guztiaz. Hortxe da. Beste lehentasun batzuk sortu dira tartean, eta ez dago, inongo pistarik indikan dauden paktu ez da horren. Beste gai potente bat nik uste gizonezko hausnarketara eraman behar gaituna eta gizarte mailan, baina bereziki gizonengan igual jarriko nuke baita ere fokoa. Eta da azkenean gure gizartean gertatzen ari den beste fenomeno bat. Eta hor bai Miguel Oret eta bai Octavio Salazarrek beste gizon batek baita gai hauen inguruan desente idatzi eta lantzen duela. Komentatzen dutena da, azkenean hor badaudela bi korronte berri, pixka bat politiko zuzen izate horrekin ere bat egiten duena neomatxismoa edo postmatxismoa ditzen dutenak. Hau da, badiru dira sortzen ari dela nobeteko diskurso bat teorikoki berdintasunaren alde dagoena, baina pixka bat aztertzen azten malen bazeak atzean ikuste dezula ez dagoela material laketarik, hau da, diskurtso hutsa da. Eta hor oso tentu zibilia horko degula, azkenean ez baldin badegut esplingul hori presente eukitzen eta gainera horrelako mezu, horrelako diskurtso bat presente baldin badago, badiru direktak dena disolbitzen dena, ez da dena hor txeketitzen dela. Beste gai potente bat, eta nik uste dut hemen argi gogor bat dakagula, gizarte mailan eta bereziki gizonezkoak erlazionatuta dagoela privilegio eta dominio erlazioekin, ez da, botere harremanekin. Nik esperientzia eta eskarmentu pixka bat badakat gizonekin lan eginez, gizon taldekin lan eginez, toki ezberdinetan, eta hau izaten da gehien kostatzen zaigun gaietako bat. Hau da, simplemente ikustea, nik gizon hutsa izateagatik izan ditzazke da privilegioak. Eta askotan, eta hor baita ere batzutan trampa txiki baten erortzen gara, txikia kakostatzen jarriko duke, non emakumei galdetzen digun, zintzu dira bere privilegioak. Ez da kontuz, porque horrelako lanketa bat egiten dugu eta segituan emakumei ez da dugu, emakumeek esan dizaguten zintzu dira gure privilegioak, pelota beraien jartzen ari gara oso zutil baten. Eta hori gure lanketa bat bilagatu beharko litzake. Hau da, guk egin beharreko zerbait, gure ardura beharko ere. Arri gogorra, benetan, privilegioen eta botere harremanen inguruko gaia lantzea, bat gizonezkoekin. Nik ez baldin badakat, argi, zeintzu izan daitezke, nik izan ditzazke da privilegioiek oso zaila zait aurrera pausuk ematea. Eta horri, gintzen baldin badio bere nahi patutako kontzientzia falta hori, tanden perfekto badakago, oztopoak bilatzeko aurrera pauso horiek ematerako orduan. Adibide bat jartzearren, ni astarte zuri batean, ez dakit Donostiko, ez dakit kaletan, argi gutxi dagoen toki batean, ibiltzen bali banaiz, eta pauso batzuk entzuten honen behitu, bere atzetik, behiratu, eta tipo bat, baldin badabil, uste bere atzi datorrela, alarma batzuk piztuko zezkit. Alarma horiek zentu izan daitezke, osten hori gautela, jipuituko gautela, baina ez zait txikira burutik pasa egingo, adibidez eraso sexista bat jasako gonik.
edo bortxatu egin nutenik. Emakumei nire alarma berdinak piztuko zaizkie, baina beste alarma bat ere martxan jarriko zaio. Bada eraso baten alarma, bortxaketa baten alarma eta bar eta bar. Hori privilegioa da. Nik dakadana gizon hutsa izateagatik. Ikastaro batzutara joten naizenean formakuntza ematea eta duela gutxi gertatu zait, Gasteizeko udaltzainekin. Nik oso presente eduki behar dut, nik privilegio batzu dagatera udaltzaile aurrean horrelako ikastaro batzuk, formakuntza batzuk emateko orduan. Eta adibidea hauxe izan zen. 2 hilabete lehenago, Gasteizeko udaleko berdintasun teknikari bat ikastaro bat ematea zen, eta kiston laburra jaso zen. Resistentziak, baina, neska txiki xamarra da, estua, behar begina daka, ahots gosua. Bere kontra zazkan ezaugarri batzu, kontestu horretan. Ni junitzen, nik ere gurra jaso du, resistentziak izan ditun, baina txuri beltzen. Txuri beltzen. Eta badakit, nire etxurak, nire ahotsak, gizon izateak nire alde jokatzen zuen kasu horretan. Eta nik hortaz kostiente izan beharra dakat. Bai, ulertzen da adibidea? Seguro eski, adibidez, nik metro erdi bat gortuko banu, baita ere, igual egur gehiago jasoko du. Posible da baita. Nire gizon izatea hortxe zegoen presente. Konparaketa bat egiten duen baiet, lagun honi gertatu zaio. Eta kasu horretan neska izateagatik. Azteko, askotan, deskuadrauta galditzen dira ikusten dutenean ikastaro batea, mutil bat ezan zaiela ikastaro batea. Berdintasunean inguruan eta mutil bat. Batzutan relajo puntu bat zantzen zaietan. Hori privilegio bat, nik dakatena adibidez, esparro bat. Privilegioan eta botere harremanen inguruko lanketa egiten baina badugu, eta nik uste oso egokia izango litzakela, lanketa egitea bat detektatu izateko zeintzu izan daitezke privilegioek mikromatxismoen inguruko lanketa bat egitea. Eta kontuz, porque mikromatxismoekin ez dakit entzun dezuen, terminoa entzun dezuen, baina gaur egun badago mikromatxismoekin ere kontuz ibili beharreko zerbait. Aurten 25 urte bete ditu, terminoa asmatu zuen gizonak lehenengo aldiz planteatu zuenean, Luis Moreno, argentinarra, 25 urte Amaiezki Madrilen bizitzen, eta berak lehenengo aldiz duela 25 urte etzagun planteatu zuen. Azkenean mikromatxismoa gutxora berat denak, entzun badugu, jakin genezak ez zertez egin. Eta ez badugu nioz entzun, beti jartzen den adibide ohiko bat izaten da, Sandra eta Bilokoain emendik aterata eta berna batera guaz, nik te bat eskatzen dut eta berak ardo bat. Eta kamaerak edo kamaeruak, eta behi argo jartzen eta behi tea jartzen dira. Eta ez du inoen batzurkeriz egin, berak ere zer espero duen gizonetaz eta emakumetaz. Eta gainera segurazki Biloganean ohikoen izaten denako, gizonezkoek ardo gehiago edatea emakume baino, eta bar, eta bar. Hori izango nitzake adibide azkar bat, mikromatxismoen inguruan. Baina hori badakat sensazioa, mikromatxismoen inguruan gauz asko sartzen ari diela eta mikrotik gutxi egiten. Hitza berak ere askotan ez du laguntzen mikro hori aurretik egitea. Duela gutxi kanpaina bat ikusi nuen, egunkari batek atera zuena, sensibilizazio kanpaina bat, mikromatxismoen inguruan, eta bertan azaltzen ziren adibide erdi baino gehiago mikrotik etzakaten ezagaz. Egoera matxista hutsak ziren. Orduan horre ere kontu zilu bat dugu. Mikromatxismo eta zitza egiten dugunen ikuste dut autoreak behar plantatzen duenari utxirako genioken. Eta gaur egun sensazioa dakat hori ez dara gertatzen. Eta bai gugila, aterki berean sartzen ditugula egoera asko eta asko matxistak izan daitezkenak, sexistak izan daitezkenak, eta mikrotik utxira daukatenak. Orduan, hor kontuz. Honekin adierazten edo dena da, badagoela privilegio eta botere harremanen inguruan lanketa bat egiten dugunen, mikromatxismoen lanketa hori egitea, Bonino planteatzen duen bezala, oso lagungarri izan daitekeela, ikustarazteko momentuak ematenik ze privilegio izan ditzazkean ere egunerokotasunean. Eta izan daiteke lan esparruan, izan daiteke aizialdi egunetan, izan daiteke kirolean, bikote harremanetan, eta bar, eta bar, eta bar. Gai hau jorratzen dugunean, antzepanen badugu, berriz ere testuingurua, hasieran komentatu duan, testuinguru hori oso presente eduki beharko dugu. Bestela, zer gertatu liteke,
Ni jarri duan adibide hori kontutan hartzen badugu, tontaki bat igual eruditzen zaigu, edo indar askorik ez dakar zerbait dela, ez dakar garrantzirik, eta bar, eta bar. Baina perspektiba aldatuko litzaiguke erabat. Nik adibidez mikromatxismoen gaia jarriko baduke testuinguru honetan, edo eskema honetan. Hau da, eskema pila daude. Honen antzeko direna, gau, Amnistia Internazionalak erabiltzen duen eskema bada. Bai? Nik hemen, genero indarkeria ez nuke jarriko nuke indarkeria matxista. Ez horrez da bidea badago, eta batzuk genero indarkeria erabiltzen dute, legeak horrela diolako, baina, adibidez, Gipuzkoako Foru Aldundiak aurreko legealdian onartu zuen plan bat, indarkeria dutaren inguruan, indarkeria matxista, deitu behar daukela, asko zen, gauz gehiago elementu gehiago kontutan dugu hori beste ez da bera bat izan horretzake. Fijatu zaitezte, mikromatxismoak daude, hemen bera. Bai? Nik mikromatxismoaren analisi azterketa egiten duen baet, eta testuingurutik ateratzen duen baet, eta horrelako adibidea jartzen duen baitu, ez dakate garrantzen dirik. Berdina gertatuko zait, lenguai sexistaren gai hartzen duen baet. Oso aspergarria da, nola bilatu hitz generikoak, oso asko zinaz baskaz, idazteko aspergarria da, irakurtzeko ere, eta ez da karanaztean besteko garrantzirik. Berdina hartatu liteke humorearen sexistaren azterketa egingo baino. Azkenean, txiste batek edo komentailu batek ze ondoren bazka. Ez daka indar ondirik, ez daka garaz ondirik, berez. Baina, ze tristea zean ez da zula humorearen entzen. Baina nik, humore sexistaren analizia, publizitatearen analizia, lenguaiaren analizia, mikromatxismoaren analizia, testuinguru honetan sartzen balen baet, ikuspegia guztiz aldatuko zait. Zergatik? Jakin badakigu hemen gora jatzen diran gizonezkoak minoriaren minoria bat dira, oso gutxi dira. Baina honean eratzen da guztia, guztiontaz pasia. Edo beste modul bat dira esan da. Hau eman dadin, guzti honek existitu behar daka. Urazpiak editzen da, guzti hori. Guzti hori existituko ez balitz, goik hori ez litzakera da. Eta berriz diote, jakin badakigu, honea aiatzen diranak, gutxiengoaren gutxiengoa dira. Eta zoritxarrez, gizonezko gehienak, hemen txertutzen gara. Horregatik, lehen aipatzen duen testuinguruaren garrantzia. Kokatu beharra gai bakoitza gai honetan.